Kaixo, triatloia maite dut egitasmoari esker, besote batez emakumezkoen triatloi egonaldian egoteko aukera izango duzu. Nien egit naz, triatleta eta txirrindularia, eta maiatzako 21 emakumeen egonaldian egongo naz, zuekin batera. Kaixo, Adriana Campoy naiz, eta aurten berriro ere egongo naiz, Ainhoa Muruarekin, zurekin. Kaixo, Naira Mazu naiz, eta gainera bi urte egon nintzen triatloia maite dute kanporatutako emakumeen triatloi egonaldietan. Asko ikasi genuen, pila bat emakume elkartu ginen adin desberdinetakoak eta kirol maila ezberdinetakoak. Eta nik uste dut oso esperientzia aberasgarria izatela. Horregatik hemendik gomendatzen zuen denon zalantzetan baldin bazaudete, duda gabe apuntatzera. Kostako herri politikan ezagutu eta jende berria ezagutu ahal izango duzu. Informazio gehiago nahi duzu? Sartu, triatloia maite dugu egunean edo Instagram kontuan eta hor topatuko duzu. Animaitu nahi zaituzten badanok etortzera, edo pasako gulako. Venga, ikusi arte! Animatu, agur!